Kaixo denoi, gaur Trintxerpeko liburutegian gaude eta hemendikan ipuitxo batzuk kontatzera etorri naiz. Eta hemendikan kontatuko dizkizuet. Gaur bidai buruz hitz egingo dugu. Bidai mota ezberdinak daude. Badaude bidai fisikoak. Eta bidai fisikoen artean badaude bidai txikiak, adibidez, zure etxean zaude, zure oean goxo-goxo eta bat prazean, pixa gurea! Eta juten zarenean komunera, hori bidai txikitxo bat egin behar dezu. Gero badaude beste bidai txikiak, adibidez, egongelatik sukaldera, sukaldetik egongelara, baina gero ere badaude bidai ertainak. Adibidez, juten baldin bazara kalera, enkargotxo bat egitera, auzoko denda batera, edo juten baldin bazara bizilagunen etxera, bizita bat egitera, edo lagunekin jolastera. Eta gero ere badaude bidai luzeak. Adibidez, Zamorara juten baldin bazara, Salamankara, Cáceresera, Galiziara, Madrilera. Eta gero badaude beste bidai luzeak direnak. Adibidez, juten zarenean, imaginatu, Australiara edo Zelanda berrira, justu antipoda dauden leku batera. Luzea da. Horiek dira bidai batzuk, baina gero badaude beste bidai batzuk buruarekin egiten direnak, adibidez, liburu bat irekitzen dezunean, eta irakurtzen bazen behin historia jauregi bat, eta zure buruan, erakitzen dezu zure jauregi propioa. Eta gero, historia bat kontatzen dizutenean historiatxo bat, zuk ere zure buruarekin bidaiatzen dezu. Mota horietako bidaiak gaur egingo ditugu, Eta prest zaudete bidaiatzeko prest? Goazen. Lehenengo historiatxoa oso txikia da, baina txikia bezain mamitsua. Bazen behin Txuanzuk zen txinatar maixu bat. Eta txinatar maixu honek egun batean, aspaldian, amets bat izan zuen. Amestu zuen bere ametzetan tximeleta bat zela, Eta esnatzerakoan, Txuanzuk galdetzen zion bere buruari. Ni izan naiz, nik amestu eginte tximeleta naizela, edo ni tximeleta naiz eta nik amestu dut Txuanzu nintzela. Hori ikusten dezuen bezala, ipui borobiltxo txikia bezain borobiltxoa. Zuek ere, nahi baldin badezue, etxean baldin badazaudete, edo liburutegitan, edo edozein lekutan, zuek egiten baldin badituzu zuen maskarak, ni pentsatzen dut zuek izango dezue animalirik begikoena edo gehien gustatzen zaizuen animalia, baietz? Adibidez, zuri zein? Txakurtxoa? Eta zuri? Txerria. Eta zuri? Zaldia. Eta zuri? Zebra? Eta zuri? Lehoia? Pila bat dira. Nire adibidez, katxagorria da. Nik batxo ditut, baina katxagorria. Eta zuek hemendik ateratzen baldin bazarete, eta juten baldin bazarete adibidez uliara, edo juten baldin bazarete beste parke batera, zuaitzez beterikoak, adi ibiltzen baldin bazarete, ikusiko dituzue katxagorriak. Hemengoak normalean gorrizka koloretakoak dira. Eta ibiltzen dira zuaitzetatik zuaitzetara, hola, eta horregatik gustatzen zaizkit. Horren beste katxagorriak, saltos ibiltzen dielako, eta gero bestaldetik, fruitu lehorrak jaten dituztelako. Eta niri fruitu lehorrak gustatzen zaizkit pilo bat. Almendrak, urrak, intzaurrak. Eta nik komendatzen zaituzte, zergatik ez dezu hartzen gauza bat hola borobilak, kartulina, eta egiten dezuen zuen begikoen animalien maskara. Eta horrela, maskara jarrita, bihurtuko zarete, adibidez, lehoi bat, horroa egiteko,
Edo nahi badezue, pantxangorrien ere kareta, bai? Amona mantango, edo tximeletena, bai? Jolasteko oso proposamen polita da, bai? Bagoaz gure bidaiarekin eta oraintxe bertan beste istoriotxo bat kontatuko dizuet. Istoriotxo hau, animaliek eta landareek hitz egiten zekitenetakoa da. Aspaldian gertatu zen. Bazen behin, printzesa bat oso arroputza zena. Arroputza eta hola ibiltzen zena, beti tente. Printzesa hau, badakizu non bizi zen? Gaztelu handi batean, bere almenak eta guzti. Badakizu almenak hori, bai, defendatzeko, arrizkozeak. Eta jauregi horretan, gaztelu honetan, beko aldean, egongela handia zeukan. Eta bere egongelan, lehioz beterik zeuden. 2, 3, handiak, 12 lehio, hola. Luzeak eta handiak. Eta gure printzesak, bere egongelatik, kanpoan gertatzen zen gauza guztia, ikusten zuen. Ikusten zuen, zer egiten da, hola, eta denetaz enteatzen zen, denetaz. Egun batean, printzesa honek, pentsamendu bat izan zuen. Badakit, jarriko dut bando batean idatzia, eta hori, norbait izkutatzen baldin bada hori inguruan, eta nik aurkitzen baldin badet, burua moztu. Baina ez badut aurkitzen, nirekin eskonduko da eta erresuma osoa bion artekoa izango da. Denon artean banatuko dugu. Hori esan eta egin. Baina, printzesa honek esan zuen, eta nik gainera moztuko ez burua eta jarriko ez maki batean hor justo gazteluaren pare-parean. Hala. Gizon batzuk, mutil batzuk etortzen ziren eta izkutatzen ziren, baina bere lehioetatik berehala aurkitzen zituen. Hor dago, orduan, pum, pila bat aldiz, eta hor zeuden jarrita bere buruak hor. Baina, egun batean, 3 anai hurbildu ziren, eta jun ziren gazteluraino. Eta, printzesaren aurrean, horrela esan zuten. Beitu, guk egingo dugu hori, izkutatuko gea eta lortuko dugu nahi duguna. Zurekin ezkontzea eta gaztelu osoa guretzat izatea. 3 ziren, anai nagusia izan zen lehena, bai? Eta hori esan eta hasi zen korrika egiten eta nun izkutatu, eta justu hantxe zegoen kare zulo bat eta hor zuloan sartu zen. Hola, izkutaturik. Orduan, printzesa, bere ala jun zen, bere egongelara, handia zena, eta lehioz beterik zegoena, eta hasi zen begiratzen. Lehenengo lehioan ez, bigarrenean ez, 3, harrapatu zaitut. Eta ikusi zuen anai nagusia harrapatu, eta akabo. Bigarren anaia, anai ertaina, gauza bera egin zuen, izkutatu, non, eta bururatu zitzaion, gazteluaren sotoan, beko solairuan, hor, gordetzea, izkutatzea, eta hori izkutatu zen. Printzesa bere alakun zen, bere egongela erraldoiara, eta hasi zen begiratzen lehenengo lehioan, bigarrenean, ez, 3garrenean, 4, harrapatu zaitut, eta bere ala ikusi eta akabo. Ikusi zaitut eta akabo. Eta bigarren anaia ere, hil zuten. Eta geratu zen 3garren anaia, gazteena. Baina 3garren anaia, printzesan gana abiatu zen eta esan zion. Aizu, mesedez, bitu. Eman bi egun gehiago, zenik hausnartu eta pentsatu behar deta berzer egin. Eta gainera, harrapatzen baldin manauzu, emango dizkidazu bi aukera gehiago, mesedez. Jo, mese,
eta egia esan oso ondo eskatu zion, eta azkenean printzesak esan zuen, bale, ados, baina alperrik izango da, alperrik, horrela, tente jarrita, alperrik izango da, nik irabaziko dut eta zuk ez. Orduan, anai gaztea, zer egin zuen, anai gazteak pentsatu zuen zer egin behar dut. Lehenengo egunean ibili zen, bueltaka eta bueltaka eta bueltaka, eta ez zuen ezer erabaki, ez dakit nun gorde, nun eskutatu, baina bigarren egunean nola zegoen, bueltaka eta bueltaka pentsatu zuen bitu. Egingoet beste gauza bat, pizkatazteko hori eta ondo egoteko. Eizatzera jungo naiz. Eskopeta hartuta eta basora jun zen. Tintaton, tintaton. Basoan zegoenean, bapatean, bere bat ikusi zuen. Orduan hartu zuen bere eskopeta eta apuntatu eta tiro egin baino lehen beleak. Enazazu hil mesedez, ez egin hori, ez! Zeba, ez egin hori. Enazazu hiltzen, badakizu zer, ni hemendik gutxira saria jasoko dezu nire gandik. Eta egia esan, anai gazteak pentsatu zuen, hori, sorte hori behar izango dut. Orduan, bale, bizirik geratuko zea. Eta hala, zen belea, egal egiten. Hartu eskopeta berriro, eta jarraitu, bideari ekin zion, basoan zehar, txipitrapa, eta batean, badakizu zer ikusi zuen? Ez, zebra ez. Txakurra ez da. Venga, esan, asmatzen dezuen. Ez, txakurra, esan dut ez. Zer? Ez dut entzuten altuago mesedez. Ez, badakizu zer, ikusi zuen, hor, txakurra, baina mota galgo bat, hola, korrika egiten. Eta hartu nahi zuen, eta tiro hartu nahi zuen, eta bergoak, ez, mesedez, ezin, salbatu, mesedez, laizter emango dizun nire laguntza, eta saria josako dezu. Azkenean, berak esan zuen, eskopeta jeitsi, eta hori geratu zen. Bidearekin zion berriro, basoan zehar jarraitu zuen, hola, ibilian, eta batean, azeri bat errenka zebiltzana. Hola, hori bai, hartuko dut eskopeta, eta pum! Baina, utz egin zuen. Ez zuen asmatu, eta azeria hurbildu eta mesedez, hemen ere hankak daukak, arantxa bat hor, kendu nazazu mesedez. Eta lagundu zuen, eta kendu. Hori, arantza hori kendu, eta ez hil mesedez berriro esan zuen. Ez hil, salbatzen baldin manauzu, sari bat jasoko dezu hemendik gutxira. Hale. Eta etxera itzuli zen berriro, eta ja iritsi zen, izkutatu behar zen, eguna, eta pentsatu zuen. Zer egingo dut, badakit. Jungo naiz berriro basora, eta belearekin hitz egingo dut. Belearekin hitz egin zuen, eta beleak esan zuen. Momentuz ez dakit zer esan, baina badakit, ideia badaukat. Bitu, daukat arrautsa handi bat, hor puskatuko dut, eta hor sartuko zea, bale? Bale. Hor sartu zen, izkutatuta, eta gainean jarriko naiz pizkat arrautza erute. Bale, horrela, ondo. Hor sartu zen arrautzaren barruan, eta printzesa berehala, zen bere egon gelara, leioz beterik egon gelara, eta hasi zen begiratzen, lehenengo leioan ez, bigarrenean ez, eta hirugarrenean bai, harrapatu zaitut. Eta belea akautu zuen, bukatu zuen, hil zuen belea, eta azkenean mutila atera zen handikan. Eta esan zion, aizu printzesa mesedez, bigarren aukera gogoratzen zea horrela geratu ginen. Bale, bigarren aukera. Orduan, berak zer egin zuen, basora zen berriro, eta galgoarekin hitz egin zuen. Mesedez, lagundu. Eta galgoak, utzi pentsatzen. Badakit, beitu, nik beti nire zurrak lur azpian lurperatzen ditut. Hor,
jarriko zea ezurren artean eta hori izkutaturik egongo zea. Bale, hori izkutatu zen, galgoaren ezurren artean, eta printzesak berehala bere egongelara jun, eta hasi zen begiatzen. Lehenengo lehioan ez, bigarrenean ez da, hirugarrenean ez dago. Laugarrenean! Ze laugarrenean, berak ikusten zuen goiko aldea, lurraren goiko aldea eta beko aldea, eta harrapatu, hor zaude! Orduan galgoa, hil zuen, eta, atera zizuten. Venga, atera! Jun zen berriro printzesa zegoen lekura eta esan zion, venga, azkenekoa, hau da azkenekoa. Bale, venga, azkenekoa, baina alperrik izango da. Hobe da, ja, mesedez, osea, ez, mesedez, hirugarrena. Eta zer egin zuen, korrika eta presaka basora jun zen, eta azeriaren gana jun zen. Azeriak ze esan zion, bitu, gauza bat bururatzen zait. Handago iturri magiko bat. Bitu, hantxe, zu eta biok, murgilduko gara uretan. Eta ni ateako naiz gizon merkatari bat, ateako naiz, osea, nire itxura merkatari bat, ni nire itxurarekin, eta zu ur untxia. Ur untxia? Bai, oso gauza deigarri bat. Venga, bazen murgiltzera, iturri magikora. Murgildu ziren, hor plisti-plasta egin, eta batean azeria merkatari atera zen, gizon bat merkataria zana, eta mutil gaztea, ur untxia, eta esan zion, bitu, orain merkatura jungo gara, eta hantxe gauza batzuk agertuko dira, baina zu niri kaso egin, bale? Bale. Orduan, merkatariak eraman zuen ur untxia merkatura saltzera. Ze gauza adegarria zen, imaginatu, urez egindako untzia, hori adegarria da. Hor jarri zen pixkat salgai, eta bat-batean nor eta printzesa hortik zebilen, gauzak erosten. Eta ur untzia ikusi zuenean, nik hori nahi dut, zenbat balio du? Urrezko txampon bat? Ez, merkatariak esan zion, ez, hori gutxi da. 10 txampon? Ez, gehiago. Eta horrela gehiago, eta azkenean, printzesak erosi zuen ur untzia urrezko txamponen gatik. Eta eraman zuen, baina lehen merkatariak, hemen, baso esan zion ur untziari. Aizu, printzesa lehioen aurrean egongo denean, zu gorde sartu bere trentzan, ze printzesak trentxa bat eramaten zuen, bale? Bale. Orduan printzesa jun zen bere egongelara eta ur untzia hemen sartu zen bere trentzan, izkutaturik. Orduan printzesa arroputza eta tente zebilena, hasi zen begiatzen. Lehenengo lehioan ez dago, bigarrenean ez da, hirugarrenean ez dago, laugarrenean, bosgarrenean, eta horrela imaginatu, 10garrena, 11garrena, eta 12garrenean, eta ez dago. Hasi zen pixkat azerretzen, gero eta gorriago jartzen, zutan azerre bizia nola, kolpeka, hasi zen, ez, nola da posible, hemendik egon behar da, eta hasi zen nola, eta urruntxia lurrera, bota zuen, hasi zen, lehio kristalak poskatzak, eta ikusi zuen urruntzia hor lurrean, hartu zuen eta bota lehiotik bera, nola da posible? Bitartean, urruntzia behian zigoena, jutzen korrika eta presaka, azeria, baina merkatari itxurarekin, berarekin egotea. Eta, haizu hemen nago, venga, guazen berriro, iturri magiko dagoen uretan murgiltzera. Eta hor sartu ziren, plisti-plasta, eta merkataria orain azeri, itxurarekin atera zen, eta untxia atera zen ja bere formarekin, anai gazteena. Ai, ze ondo, lortu dugu! Eta bere alagun
zen printzesa zegoen lekula, bere gazteluna, korrika eta presaka. Aizu, lortu dut. Eta printzesak, onartu beharrik. Besterik ez, ez zeukan beste gauza bat egitekorik, onartzea baizik orduan, esan zion, bale, hemendik aurrera, elkarrekin eskontuko gea, eta bion artean gobernatuko dugu gaztelua. Eta badakizu zer, printzesak beti pentsatu zuen, bere senarra jakintsuena zela, eta importantena. Eta senarrak ez zion inoiz kontatu trikuimailu horiek, gauza magiko horiek, inoiz. Eta handik aurrera oso zoriontsu bizi izan ziren. Eta zoriontsu bizi izan baldin baziren, oso zoriontsu bil ziren. Ta ala bazan, ala ez bazan, zardadilak ala bazan, edo puntatu Trintxerpeko liburutegian. Laizter, hurrengo ipuiai, hurrengo istorioak, beste Pasaiko liburutegi batean kontatuko ditu. Adi egon, eta musu pilo bat, laizter arte!